Kaixo, gaurkoan azalduko dizkizuet Google dokumentuek, aplikazioak, Googleen testu editoreak dauzkan aukera batzuk. Zuzenketak nola egin, ikasleen lanak zuzentzeko, web arbela edo portapapeles nola erabili, irudiak eta PDF-ak testun bihurtzea, aurkibideak txertatzea, bilatu eta ordezkatu, hitzak, eta minuskulak eta maiuskulak nola ordezkatu. Goazen ba, gure testura. Nahi badugu zuzenketak egin, printzipioz Google dokumentuak agertzen zaizkigu edizio moduan. Klik egiten badugu, iradokizun modura joaten bagara, zuzenketak egiteko preso dago. Hemen akats badago, zuzenduko nuke, eta berdez agertzen zait, eta ikusten duzu ohar bat ateratzen. Egitu dugula, hatxa bat. Hemen nahiko banu, hitz hau txarto gongo balitz eta jarri nahiko banu zurez, txarta dagoena txatuta agertzen zait, eta zuzen nik idatzi duana normal. Hemen beste ohar bat agertu zait, beraz, ikasleak ikusiko luke, gongo balitz, edizio modura, ohar bezala ikusiko luke. Begiratu ondoren, zuzendu eta ondo gelditzen zait. Onartu eta zuzenduta dago. Hurrengo aukera da web arbela edo portapapeles. Honek balio digu gauza bat baino gehiago kopiatuta edukitzeko memorian eta gero nahi dugunean zuzendu ahal izateko. Goazen, editatu, web arbela, kopiatu hautapena. Kopiatu dut, izenburu hori, berdin egin ezake, testu guzti honekin, editatu, web arbela, kopiatu. Eta orain, joango baniz beste leku batera, hemen berak memorian dituen, eta kopiatu ditudan aukera guzti hau dauzkat. Eta itxatxi besterik ez dago, hemen itxatxita gelditzen zait, lehen kopiatu dudan lerro hori. Lerro edo parrafo. Bueno, hurrengo atala izango litzake irudiak edo PDF-ak testuak bihurtu. Drive-en daukadan irudi bat, ikusten duzu hemen, irudi bada, PNG formatukoa, baten badiot, ireki Google dokumentuekin, irudi hori irekiko da Google dokumentuaren barnean. Irudi bezala, baina azpian, irudi horrek bere barnean dituen testuak editatzeko moduan agertuko zaizkit. Hau irudi bada, ikusten duzu, hau ezin dut editatu, oso hori dago, baina hemen azpian bertan irudi horretan dagoen testua agertzen zait editatzeko moduan. Oso ondo. Hurrengo aukera da aurkibideak txertatu. Honek testu luzeetarako balio dit, navegatzeko testu luze batean. Lehenengo egin behar dut, izenburuak goiburu bezala jarri. Jarriko goiburu bezala. Orain joaten naiz hasierara, eta egingo dut, txertatu aurkibidea. Eta hemen ja, dauzkat, aurkibidea daukat, baina joan naiteke puntu honetara, horrela navegatzeko moduan oso erabilgarria da testu luzeetara. Hurrengo aukera da bilatu eta ordezkatu. Nik nahiko banu hitz bat aurkitzea, editatu, bilatu eta ordezkatu, bera, zura jarrita neukan hemen, hartzen badut, lehen, agertuko zait, lehen idatzita dagoen
lekuak hartuko zaizkit. Ez dago asko, pare bat daude. Nahiko banu lehen hitzaren ordez aspaldi jarri, ordezkatuko nuke, eta guztietan lehen hitzaren ordez aspaldi geldituko litzake. Azkeneko aukera da maiuskulak eta minuskulak ordezkatzea. Hori gehigarri baten bidez egiten da. Gehigarriak, DocTools izeneko gehigarriak ematen du aukera hori. Instalatuta ez badaukazue, eskuratu gehigarriak, eta honen bidez instalatu dezakezu. Martxan jarriko dut, eta eskuinean agertuko zait, hainbat aukera dauzka, neni kasu honetan nahi dut, ordezkatzea minuskulak eta maiuskulak. Vale. Ematen badiot honi, agertzen zaizkit maiuskuletan. Eta hori izan da guztia, hurrengora arte.